hogeita amabost urte sortu ginen enpresa bezala, orientatuta ginen makina erreminta bezorentzako, zergatik zen hori za, hemen mugitzen zen industria. Hortik urte gutxita, gure horizontia zabaltzen hasi ginen, ze, bueno, makinak, o makina industrialak daude, makina erremintan, automozioarentzako, baita ere alimentazioan, baita ere farmazian, baita ere aeronautikan, gaur egun makina industriala daude sektore guzti-guzti-guztietan. Gu egin duguna, oin dela 25 urtetik ona da zabaldu gure bezero mota, eta gaur egun ba, lan asko egiten dugu ba, alimentazioan, packaging, farmazian, automozioan pixka bat gutxiago, makina erramintan gero eta gutxiago. Gure bezeroak makina fabrikantegia. Orduan, industrian sartuta, edo zein industria desberdinetan sartuta, eta makina industrialak batez ere hiru gauza berez dituzte. Alde batetik mugitu behar diela, ez badira mugitzen, ez da makina bat. Bigarren gauza da, ba, erabateko inteligentzi bat izan behar duela, gai izan behar du bere erabakiak hartzeko, eta beste alde nola bala sentitu behar du, ikusi behar du, entzun behar du, ikutu behar du. Vale? Orduan, larraiz elektronikan egiten duguna, izango litzateke batez ere, mugimendu kontzeptu hori makina fabrikantei ematia. Eta Pascal Thomisonen egiten duguna da, makinaren inteligentzia sortu. Sentitzeko, ikusteko edo ikutzeko gaitasun hori guz gara sartzen, guz sartzen gara mugimenduan eta inteligentzian. Automation Research zerbizioko enpresa dala, baina bete Automation Research egiten dula konponketak. Ematen du bigarren bizia a los elementos electrónicos a horako gauzak. Eta Automation Research dago en el concepto de economía circular. Oin dela amagoz bat urte gutxago bera, bai. Hau arkitu genuen eta hau oiategi bat za. Bai. Hemen zehon tramankulo handik karratu bat, leio gabe harriak erortzen ari ziela eta bueno, ba, maite mendu ginen, proposa bat egin genuen, onartu ziguten proposamena ba, edifizioa berritzea eta erabile berri bat ematea. Ba. Ez sektore primarioan, ez oioak bai, baizik eta teknologia zartzen. Espainian estatuan gaude, Euskal Herrian badaukagu baitaren baina gutxi. Eta guain gure erronka da, Basque Automationekin beste estatuan zabaltzeko gure eskaintza. Alemania eta Frantzia, ez da errisa, ez da errisa, baina bueno, hor gaude. Bueno, gu enpresa txikikea, hor duen gu badakigu gure kompetidoreak enpresa internazionalak dela gu baino asko zeza handiago. Orduan gure identitate zeina bat aurkitu behar dugu, eta batez ere izan behar du kalitatea, eta beste baino gozak asko zeza hobetu egitea. Egu ezin izango dugu konpetitu tamainan, edo presion, ba, adibidez txinatik edo asiatik etortzen dian teknologiarekin. Orduan gu lortu behar duguna da, hobeago izatea. Hori da gure helburua Europara sartzen ari garela, gure izena zabaldu behar dugu, horregatik jarri dugu Basque Automation, ze Basque Country o Euskal Herria badauka bere identitate zeina jendea zabaltzen du, kanpoan beste herrialdetan. Guk nahi dugu emateko konozimientoa, konpartitzeko konozimientoa. Eta hori ez da lan errisa. Larraio aztaldian berezitasun batzu ditugu.
eta horien artean ba berezitasun handi badala. Eta da ba sortzen duen enpresa enpresa hau egiten dugunak ba gure lana maite dugula. Fundazioen bitartez nahi duguna da entusiasmo hori gudakaguna gu disfrutatzen dugula gure lanakin zabaltzea gure enpresatik kanpo. Eskolak etortzen dira hemen, eta baita ere daukagu ba konpromisoak beste ingenieriakin, unibertsitateak, Hego Ameriketan baita ere, ba, zabaltzen ari gira, momentu honetan zabaltzen ari gira gure eskaintzak. Gu daukagu kontzientzia euskara gutxi erabiltzen dugu hemen, ba, behar dugu laguntza. Horregatik sartu dugu hor. Azkenengo enpresa sortu duguna izan da, Basque Autonomia. Osea, izena ja bera esaten du, gure identitatea ez dugula galdu nahi. Eta argi da, euskara dala gure identitateko zati bat. Baina argi daukagu ze arazo ditugu, arazoak ez dira enpresa barrukoak, baizik eta kanpotikan sortzen dian arazo batzuk. Nire bezerok dira alemaniarrak, frantziarrak, Japoniarrak, eta bestalde, ba, inkorporazio berria sartzen ari dianak, ez dira lankideak etortzen dira Bergaratik, Gasteiztik, Oiruñatik, baizik eta Kanadiatik, Sudamerikatik. Orduan, egia da, nahi dugula euskera bultzatzea, baina ez dakigu nola, eta laguntza behar dugu. Gu ezin izango dugu konpetitu enpresa handiekin ba solda taldetik, bete hono da baten bat gehiago ordainduko diola pertsona batek. Orduan, loturak sortu behar ditugu jendekin. Eta, bueno, non bizigean nola bizigean ba, lotu bada. Eta euskara izan daiteke horietako bat.